Partikula baten gaineko energia potentziala ondorengoa izanik, bueno, ematen digute zein den energia potentziala, ikusten dugu alde batetik Diraken delta bat dugula, negatiboa dana, eta gero bestaldetik Heaviseren funtzioa, hementxe xen balio absolutua dugu, hori kontutan hartu behar dugu ba, energia potentzialen irudia egiteko. Beraz, lehenengo eta behin, lako irudi bat eukitzeko, egin behar duguna da energia potentzialaren irudia egingo dugu. Hementxe jarriko dugu, hau dugu energia potentzialen ardatza, hementxe dugu X ardatza, beraz, hau X, hau energia potentziala, dugu energia potentzialen Heavisen funtzioa, baina ikusi nola ze adierazpen duen, horrek esan nahi du, X A baino txikiagoa, X-en balio absolutua baino txikiagoa bada, V0 balio duela. Beraz, horrek esan nahi du, X, ba, minus A, eta A tartean dagoenean, V0 balio duela, eta gero bestetik, 0. Eta hortaz gain, badaukagu, Diraken delta bat, negatiboa dana. Beraz, honi gehitu behar diogu, kasuetan kendu behar diogu, Diraken deltaen eragina, X berin 0an dago zentratuta, beraz, hemen berantze izango dugu, Diraken deltaren ekarpena. Hemen txedugu beraz, hontaz gain daukagu, minus, H barra karratu, G karratu, zati bi M, Diraken delta. Beraz, hemen X beren 0an, minus infinitora dijoa energia potentziala. Bueno, ja badaukagu beraz, horren energia potentzialen irudia buruan badaukagu. Hori importantea da, gero, ba, batez ere autofuntzioak kalkulatzeko, autofuntzioak nolakoak izango diren ikusteko. Bueno, frogazazu V0-ok ondorengo erlazioa bete behar duela, oinarrizko energiaren balioa zer izateko. Bueno, ja esaten digute, zein den guri interesatzen zaigun oinarrizko energiaren balioa, hau 0 izan behar du. Beraz, hori da guri interesatzen zaigun kasua. Eta gainera, ematen digute zein den V0 bete behar duen erlazioa, non hemen txagertzen den K hori era honetan definitzen den. Ordan badakigu zein den gure helburua, gure helburua du hau adierazpen hausea ateratzea. Bueno, dakigunez, adierazpen hori eta V0, edo energiak betetzen dituen erlazioak, ba muga baldintzak aplikatzetik dator. Uin funtzioak bete behar dituen muga baldintzak aplikatzetik dator. Ordan gure lehenengo helburua zein izango da? Uin funtzioa ateratzea eta uin funtzio horrek bete behar dituen muga baldintzatik espero dugu hau ekartzea, hau ateratzea. Bueno, lehenengo eta behin, has gaitezen uin funtzioa nolakoa izango den ateratzen. Energia 0 da. Horren hementxe, uin funtzioa ba, tarteka izango dugu definituta, ze izatez, energia potentziala baita tarteka dugulako. Horren lehenengo eta behin, hasiko gara, ezkerretik, kontutan hartu behar dugu hori bai energia 0 dugula, energia 0 dugula, eta horren autofuntzioa da kalkulatzea da gure helburua. Orduan, ezkerretik, hementxe, alde batetik, daukagu, ba, energia limitean gaude, azpian egongo balitz, orduan egoera lotua izango genuken, baino positiboa, energia positiboa izango balitz, energia ez lotua, orduan justu limitean gaude, nolabait. Energia negatibo izango balitz esponentzial errealak izango genituzken, non berreduran ba, K-aren bate izango genukeen, eta K hori erro BMS ati atxe barra izango litzateken, eta ba, energia positiboa izango balitz esponentzial irudikariak, non hortxere K bat izango genukeen, non K hori baita erro BMS ati atxe barra izango litzateken. Hori bai, E0 denez, berredura horiek bai irudikariak edo errealak ba 0 direnez, ba alde honetan geratzen zaigun uin funtzioa justu limite horretan da konstante bat. Orduan alde honetan daukagun uin funtzioa x hori ba minusa baino txikioa badugu konstantea dugu. Gero joango gara tarte honetan minusa eta 0 tartean, ze kontuan hartu behar dugu hementxe beste Diraken deltaren eragina dugula. Orduan, minusa eta 0 tartean dugu esponentzial errealen ba, batura. E, B
eber kx, gehiz eber minus kx, eta hau da tartea. Non hortxe agertzen den k hori, da bi erroren bi m energia 0 denez, ba, erro bi m v 0 zati h barra. Gero, beste tartean, x0 eta haren tartean, ba, baita esponentzial errealak, beste koefiziente batzuekin, d eber kx gehi e eber minus kx, eta hoize dugu x hori 0 eta haren tartean, eta azkenik, gero berriro, eskumara aldea, justu eskerren gertatzen zitzaigunen berdina dugu, hortxe ere beste konstante bat izango dugu, hortxe f bezala izendatuko dugu. Horrekin, ja badaukagu, hau da, zein den gure uin funtzioa. Gero beste gauza bat, hementxe, oinarrizko energia dala esaten digute. Autofuntzio hauze, daukagun energia potentziala simetrikoa denez, orduan guk aukeratu ditzakegu autofuntzioak simetrikoak edo antisimetriko izatea. Oinarrizko energia alik eta osilazio gutxien izan behar duenez, simetrikoa izan behar du. Orduan horrek, karo, baldintzatuko du hementxe agertzen diren ba, konstanten arteko erlazioa. Ordan, ikusteko zein den, baldintza horrek jartzen duen ba, mugak konstanten arteko erlazio hori, zein godugu, hementxe jarriko dugu zein den, zi minus x. Ze, gure helburua izango da, egitea, hau da, aplikatzea, bakoitea izan behar dela, hau da, zi x, psi minus x en berdine izan behar duela, eta horrek inposatuko du, esaten ari garen bezala, konstanten arteko erlazio bat. Hortan ikusteko, ondo egiteko, hemen txegingo dugu, kalkulatuko dugu zein den psi minus xen adierazpena. Beraz, horretarako egin behar duguna da, hemen txedaukagun toki guztietan, ordezkatuko dugu x minus xen ordez. Hasiko gara, a minus x minus a, b eber minus kx gehi c eber kx minus a minus x 0, d eber minus kx gehi e eber kx, eta uste dugu 0 minus x haren tartean, eta azkenik daukagu f dala, minus x handiago berdin. Oran, egingo duguna izango da hemen txagertzen diren, ba, ezberdintasun hauek bestera batean jarri, ze azken finean minus x egingo duguna da hemen txe x agertzeko guzti hauze bider minus bat egingo dugu, baina orduan ezberdintasun hauze alderantziz jarri behar dugu, orduan geratzen zaiguna da x handiagoa a. Eta hemen txe geratzen zaigu, baita hori bider minus bat egiten badugu, a x 0. Lan gauza bera egiten badugu, bestearekin, hau, minusa geratzen zaigu, eta azkenik honekin geratzen zaiguna da orduan. Oran, zer da hemen ikusten duguna? Da, tarte hau ze, hemen txe dagoen azkeneko tarte hau, da, honen berdina, oran, aplikatzen badugu, hau bete behar dala, tarte hauze lehenengoari ezkerrekoari dagokio. Orduan, f hauze, un funtzia bikoite izateko, f hau izan behar da berdin, a. Orain ja badaukagu erlazio bat. F hori, haren berdina izan behar duela. Gero bestaldetik, joaten bagara, beste erlazio bat, hemen txedugu, x 0 eta minus a tartean dagoena, hau, izan behar du berdin, hau. Eta horrek jartzen du beste baldintza bat, ikusten du bi hauek berdinak izateko, derrigorrezkoa da c deren berdin izatea, c deren berdin izatea, eta gero bestaldetik e beren berdin izatea. Eta gero, ba, gauza bera jarretu dezakegu, ba, mentxe daukagu bestaldetik x 0 eta tartean dagoenean, hemen txe daukagun hau izan behar du
beste honen berdina, eta mentxe ateratzen dugun erlazioa lehen ateratakoaren berdina dugu, beraz ez da gauza berririk ateratzen, eta azkenik ikusten dugu nola, hau, ba beste honen berdina izan behar duela, baina hori da hasieran ateratakoaren erlazioare. Orduan, hau da bete behar den erlazioa, uin funtzioak bete behar dituen, uin funtzioan agertzen diren konstanteak bete behar dituen erlazioa, gure uin funtzioa bikoitia izateko. Orduan, erlazio hori kontutan hartzen badugu, azkenean, uin funtzioak bikoitia izateko, ba, duen adierazpena, ondorengoa dugu. Uin funtzioa, bikoitia izateko, zera dugu. Alde batetik daukagu A eskerrean denean, gero estatetik daukagu E ber K X gehi C E ber minus K X minus A eta 0 tartean dagoenean, gero daukagu C E ber K X gehi B eber minus kx, eta use 0 eta atartean dagoenean, eta azkenik berriro a izan behar dugu eskubiko tartea. Bueno, beraz, hau gure duen funtzioa badugu, orduan hasiko gara, ze aplikatzen, mugalde baldintzak. Mugalde baldintzak aplikatzen hasiko gara. Gau, zer esanik ez, kasuetan, ba, zeroen eskerrean eta eskumean bakarrik aplikatu behar izango dugu, ze azken finean bikoitia denez, orduan ba, gauza beraterako dugu eskerrean eta eskubian. Ba, hasiko gara, lehenengo eta behin, adibidez aukeratuko dugu, eskubiko x berdin a puntuan, eta hortxe gertatu behar dena da, bai uin funtzioa, eta uin funtzioen derivatua jarraituak izan behar direla. Bueno, uin funtzioan jarraitasuna aplikatzen badugu, x berdina puntuan, ateratzen zaiguna zera dugu. C ber k, dala bide b e ber minus k, horretara bakarrik egin behar duguna da, uin funtzioa, kasunetan hause, x berdin arekin ordezkatu. Dala berdin a. Beraz, horrek markatzen du zenbat balio behar duen a, c eta beren funtzioan jarraitu izateko. Deribatuekin, gauza bera, k, c, e ber k a minus b eber minus k a berdin 0. Kasuetan min funtzioa jarraitua denez eskubialdean, bateri batua 0 dugu, horrek zen markatzen du, horrek ematen du zein den c eta beren arteko erlazioa. Bueno, ja, beraz, badaukagu bi erlazio. Aldo batetik hau, honek inposatzen du haren balioa nola baita, eta hau da C eta beren arteko erlazioa. Eta horren aztertu behar dugu x beren 0 puntuan. Kasuetan puntu bitxia dugu, diraken delta agertzen den ateratzen zaigun guztietan bezala, C, lehenengo eta behin, bai uin funtzioa bai jarraitu izan behar dela, baina hori, eta bikoite izan da, ja zuzenean ateratzen zaigu, ja berez uin funtzioa jarraitua da. Baina uin funtzioan lehenengo derivatua ezin da jarraitu izan, ze puntu horretan energia potentziala diraken delta bat dugulako. Orduan, ze ingo dugu? Ingo duguna izango da, normalean, diraken deltarekin egiten agertzen den guztietan egiten dugun bezala, errodeien ekuazioa integratuko dugu. Eta errodeien ekuazioa integratzen badugu, zeroren inguruan, hau da, ateratzen zaiguna. Minus h barra jarratu, bat ibm, daukagu, bigarren derivatua integratzerakoan zeroren inguruan lehenengo derivatua geratzen zaigu, eta izango dugu zeroren alde positibotik, eta zeroren alde negatiboren arteko kenketa, agertzen zaigu hemen, gero bestaldetik minus h barra karratu, g karratu, hau da, diraken deltarekin duan koefizientea, bider, uin funtzioa 0 puntuan, eta gero energiarekin duan ekarpena, hau integratzerakoan, hemen diraken deltarik ez dagoen, 0 ingura integratzerakoan, honek beti 0 ematen du.
Orduan, ointxe egin behar duguna da, uin funtzioan derivatua egin behar dugu, 0 alde positibotik, 0 alde negatiboa, eta uen arteko kenketa egin behar dugu. Orduan, jarretuko dugu, minus h barra karratu, zati bi m, bueno, lehenengo eta behin, egingo duguna izango da derivatua, eta behar derivatua, baina eskerreko zatian, barkatu, eskubiko zatian, egingo dugu derivatua, eta gero 0-rekin ordezkatuko dugu. Hori egiten badugu, orduan, geratzen zaiguna, da, baita ja aldi berean, ja hortxe egin duguna da, ordezkatu dut eta jarri dut, zeren ordez jarri dut erlazio hau zei. Minus KB, minus KB, eber minus B, KA, erkatu ointxe parentizi bat, minus ointxe daukagu, diraken deltarekin doan ekarpena, B gehi B eber minus B KA berdin 0. Zein gotugu, orduan ikusten duzuen ezen mentxe gauza asko, simplifikatzen dira, H barra karratu eta B M, mentxe gertzen dira H barra karratu eta B omi horiekene simplifikatzen dira, minus eta minus horiek plus bezala jarritzak egu, eta M-koa pixka bat gehiago txukuntzen badugu, emekoa, geratzen zaiguna da, bk eber minus baita behoiek simplifikatzen dira, guztietan agertzen baitalako, eta arduan, ateratzen zaigun adirazpen hause, bere horren independentea geratzen zaigu. Izan behar den bezala, hemen txagertzen da bk, ider eber minus bka minus bka gehi jekarratu bat gehi eber minus bka berdin zer. Hori pixka bat gehiago landuko dugu, hemen txagoen adirazpena, zeia ikusten da, hemen txia eskatzen digunaren adirazpenetik hurbil gaudela. Bika, esponentzialaren ateratzen badugu, bika gehi jekarratu, gehi jekarratu minus bika da berdin 0, edo gauza bera, baina, ja eskatzen digutenaren moduan jarrita, lortzen dugu erlazio hori. Eta hori zen eskatzen ziguten erlazio. Beraz, lortu dugu erlazio hori, hori da V0-ok bete behar duen erlazioa, izatez hemen txek V0-karen adirazpenean dago erlazioan sartuta, BMV0-ren erroa sati atxe barra. Bueno, ikusteko, emetik beti da V0-ren balioa posiblea dela, egintezakeguna da adirazpen hause grafikoki astertu indezakegu. Eta horretarako egin behar duguna da, bi uin funtzio hauek independenteki irudikatu. Bola, lehenengo eta behin. Karen balioa, izka bat ere, okertu atera zait, karen balioa positiboa. Izan behar denez, bakarrik alde hause interesatzen zait. Ordan, bi uin funtzioak irudikatu lehenengo eta behin, hause esate baterako kolore batekin, eta beste aldetik beste kolore batekin egingo du. Ordan, hau, esponentziala dugu, hori badakigu, ateratzen dela, urdinen egingo dugu, batetik hasten dela, zeka 0 denean batetik hasten dugulako, beraz hemen irudikatuko dut, funtzioak irudikatuko ditugula, funtzioak irudikatuko ditugula, eta karen funtzioan egingo dugu irudia. Orduan, esaten ari garen ez esponentziala batetik hasten da, eta k infinito nazdi joanean, 0 nazdi joa esponentzialki txikitzen da, harin txikitzen da, beraz horrelako gauza bat izango denuke. Zero nazi joan, funtzio bat. Horein egingo dugu bestea, beste kolore bat erabiliko dugu, eta auka zero denean minus bat daukagu, orduan, justu emetik hasten da, beraz negatiboa da, hori bai, baka balio baterako hau ja zero egiten da, eta balio hori dugu, jekarratu, zati bi. Jekarratu zati bi denean, hori balio duenean,
oin funtzioa 0 dijoa, 0-tik pasatzen da, eta k infinitoraz dijoanean, hau bateraz dijoa. Osan, badauka asintota bat, bat balio duena. Beraz, oin funtzioa, holako gauza bat egingo du, baita bateraz dijoa, holako gauza bat, eta bai, ebakidura bat izango duela, hau izango du, k balio honetarako, ebakidura puntu bat izango du, eta beti aurkitu dezakegu, v0-en balio bat. Eta ebakidura puntu hori, ba, eta dezakegu nola g karratu zat, k berdin g karratu zat dibi, baina handiagokoa den v0 baliorako aterako dugula, esan dezakegu, ikus dezakegu, grafikoki, baina, bueno, importantea dan, eta hori ikus dezakeguna da, beti dagoela v0-en balio bat. Agian pentsa dezakezue, hau datera dugu nuin funtzioa, ez dala onargarria nola bait, normalizagarria ez dalako. Eta gila da, nuin funtzioa hause ez da normalizagarria, ikusten zuenez, bai eskerretik eta eskubian konstantea dalako. Horan hau ezin dugu normalizatu. Izatez gauza bera gertatzen zaigu, nuin funtzioa goera ez lotua denean. Ez lotuaren ezaugarri berdina dauka. Ez lotua ditugunean, oda esponentzia irudikaria ditugunean, energia positiboa deneko kasuan adibidez, ezin dugu normalizatu kasu horretan ere. Beraz, ez da horren harritzekoa. Ez, baina, bai, oinarri bezala erabil genezaken, ba, egoerak oinarri honetan adierazia izateko, naiz eta hau ezin normalizatu.